Arratsalde on danoi eta ongi etorri ekaineko ohiko pleno honetara. Hasin. Zer barkatu? Este bai. Hasinko gala ekaineko ohiko pleno honetan. Horra kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntu da 2025ko maiatzaren 26ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Bai. Baho batez onartuta gehatzen da. Bigarren puntue alkatearen jakinarazpenak. Hitza hartu nahiko nuko inguan aspalditxo bozeramaile batzordean lantzen jardun dugu mozioak eta adierazpenak lantzeko modu berri bat. Gaur adierazpen bakarra onartuko baldin badago eta aurretik landutakoa eta adostutakoa baldin badabe, gaurtik aurrera mozioak eta adierazpen trataeran bozeramaile batzordean landutako modu horretan aurrera egingo dugunez, jakinarazi nahi neban nolabait hori adostua izan dela bozeramaile batzorde horretan, eta aldaketak suposoko dituela bai pernorbanakoek, eragileek, herriko izan edo herritik haratagokoak izan trataera berezitsuak eukiz. Orduan horrekin behintzat bai plenuan adierazi, dokumentutxo bat landuko dugula eta nolabait mozioaren bat edo adierazpenen bat aurkezteko interesa daukan edo zeinek eskuragarri izango dela dokumentu hori. Gai zerrendako 3. puntue da, ikarleku 2 lau eta bidikuntza 14ko eraikina eraitsi eta berreraikitzeko Zabala eraikin ohiko fatxadako portada ezarriz, Bergarako udalaren, eraikin jabeen eta sustatzaileen arteko lankidetza hitzarmenaren onarpena. Puntu hontan hitza eskatu daukatez. Bai, gero ondoren Arantzadi ikastolako ordezkarisek hitza eskatuta dauke, baina ontxe bai EAJakin dokumentatzen moduan be, bozketa ondoren eta bozka azalpenen ondoren hartuko da behitza. Bueno, hori adostu baldin bada, proposamena da. Prestatu dan hitzarmena, onartzea. Hitzarmen horretan zehaztu dira hainbat gauza tartean gaur egungo eraikina erraizteko epeak eta modua, obra baimena emateko modua, eta gero baita hurrengo eraikuntza lanak baimentzeko prozedura eta epeak. Baita adostu da besteak beste, okupazioari dagokion tasa ordaintzeko modu berezia, tasa horren truke hainbat urbanizazio lan ingo lituzke eta 250.000 euro ordainduko litzaioke Bergarako udalari eta sortasun bat sortuko litzeke udalak esarriko lukeen fatxada horren alde eta ondorioz Bergarako udalaren alde. Sortasuna izango da eraikin berriko fatxada zati batean anklatu alizatea fatxada lehendi dagoen fatxada hau. Eta, gero aurre ikusten da, nola jasoko din gauza hauek dokumentuetan, eta epeak, eta holako gauzak. Orduan proposamena da, hitzarmena onartzea, eta alkateari ahalmena ematea hitzarmen hori sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da, 10 aldeko botokin, eta 5 aurkakokin. Boto azalpenik? Neuk bai balioan jarneko nukela hitzarmen horrek zabaltzen dituen atiak. Uste dut pare bat hamarkadan behintzat orue horren garapena katiauta egondan garapen bat izan da, eta gaurkoan desblokeatzen dugu herriko erdigunean parte zaharrian
dagoen etxebizitza egoera kezkagarrixetan esango nuke gaur egun dagoen etxebizitza baten berritzia eta inguru horren guztiaren rehabilitazio bat edo hobetze bat. Eta horrekin batera beste hainbat aukera bez sortzen jakula uste dut. Ingurua berritzeko balioko dau. 105 urte pasa Bergaratik galdu zen eraikin bateko fatxada historiko bat Bergara bueltau eta kokatzeko aukera zabalduko dau. Eta oso konplejua dan hirigintzako garapen bat aurrera eruateko aukera zabalduko dau. Baina egisa da horrek korapilo asko beba dauzkala eta udal barruan jakitunga korapilo horren zailtasunetaz eta horretako bat ejekuzioa bera eta dagoen kokapenak sortzen dituen baldintza di, ez? Eta hori ustot udal gobernuaren kezketako bat izan dela hasieratik honen inguruan lanian jarri ginenetik eta gero ikastola planteatuko ditu bere kezka, baina ustot konpartitu dela horrek ejekuzio horrek egunerokoan herritxarrengan eta bereziki kasu hontan patio horren erabiltzailean eragilea ikastolarengan sortu lezken baldintzak nabarmenak izan ezkela tarte baten. Eta gaur onartu duen hitzarmen honekin aldibidetu nahi izan da hain zuzen garapen hori ahalik eta modu egokixenian, seguruenian eta antolatuenian aurrera eruan alizatea. Zabaltzen dituen ate horrek ixteko aukera saiestuz, baina aldi berian konsteti izan da dauzkan zailtasun horrek heldu eta hitzarmen baten bidez definiduz eitzeko moduak, denborak eta bidiak ahalik eta modu orekatuenean eta egokixenian herri osoaren dako. Bai, kaixo, zaldion. Bueno, gube eraikin horrek historikoa luzea da, eta gupe uste dugu behingoz irtenbide bat emun bijakona, desarrollo hori, proiektu berri batekin, ezta. Baina nahi ginoan pixka gure ezetzaren azalpen bat, zergatixa. Orduan, guk talde bezala, hitzarmen honen lehen berria ekainaren 3an izan ginoan, lan bilera batean. Osea, hil honetan. Orain dela 4 aste. Lan bilera horretan, kalendario bat eta hitzarmenaren nolako laburpen bat azaldut zeniguten batzordean. Eta guk egindako hainbat galderei esker, jaso ginoan, zenbait informazio, ezta? Bai, eraikina zenbat etxe bizitza horre ikusten dien, garajea, akzesoa eta abar. Nahi dut pixkat kokatzea. Gero, joan zan aste artean, 24an, inginoan ezoiko batzorde bat, lurralde batzorde bat, eta hor ja izan ginoan hitzarmenaren berri. Denborra horretan, hau da 3tik eta 24ra, gurekin ez dozue partekatu honen inguruko informaziorik, tartean egonda ohiko batzorde bat, baina gai hau izan zen, arazatxo batzu zehela eta ezoiko bat egingo zala, inzan bezala, 24an, bale? Orduan, gure ustez, ez dozue gurekin elkarlan bat partekatu nahi izan, bale? Azken batzordean, joan zan azteko batzordean egin ginoen hainbat galderari zuen aldetik emandako erantzunak, behin eta berriz, izan zen gaur egun indarrean dagoen planeamendura bideratzen zeniguten. Galdera horren erantzuna, gaur egungo planeamentuan, plan berezian, da hor dagoela. Gure ustez, beharrezkoa dugun informazioa ez diguzu eman nahi, eta eskutatu egiten diguzue, eta jokaera hau ez dugu ez ulertzen eta are gutxiago onartzen. Batzordean ere esan ginoan, gure ustez hainbat informazioaren falta zeukagula, hitzarmena bere zerean baloratzeko eta ikusteko. Gure ustez, hitzarmen honen edukia baloratu ahal izateko proiektuaren egokitasuna eta komenigarritasuna finkatzen duen txosten teknikoa izatea beharrezkoa dugu. Pentsatzen dugu presaz egindako hitzarmen bat dela, epeak gainera etorri zaizuelako eta eskola oporren garaia baliatu behar delako gaur egungo eraikina eraisteko, eta erabat konpartitzen dugu, ez? Hori. Baina, uste dugu presaz egindako prozeso bat izan dela.
Hitzarmen hau eraikin berri bat egiteko da eta bertan, esan duzu bezala horka, Zabala etxea zaharraren fatxada kokatuko da. Egungo eraikina eraitsi ondoren. Horretarako baldintza batzuk ezartzen dira, eraisteko dinote, baina funtsezko gai bat ez da, eraikin berria egiteko, baina funtsezko gai bat ez da argitzen. Ez dugu proiektu, ez da oinarrizko proiektu berriaren ezagutza, ez daukagu, eta hitzarmenean aitzatzen den bezala, hilean 4an, hau da, ostiral honetan, proiektu basiko, ero oinarrizko hori, aurkeztu beharko dau promotoreak, lizentzia, eraitze, lizentzia eskura izateko. Gaude 4 egun lehen hau, edo batzordean oindala astebete, eta guk proiektu horren berririk ez daukagu. Eskatu ginuan, batzordean, gaur da eguna, momentuz ez daukagula. Eta baita ere, dakigunez, eta galdetu ginuelako ere batzordean, esate kaltetuekin, inguruko bizilagunekin, eta ez dozue konpartitu asmoak, proiektu basikoa, edo horren inguruko ezer. Obrak irauten daen bitartean, Aranzadi ikastola izango dituen beharrak nola konponduko diren ere guk ez dakigu. Porque badakigu, zue pasautako planoen arabera, hor okupazio importante bate honbia dela orain eta gero aurrerago, epe luze baterako, eta horren berririk guk ez dakigu. Hitzarmenean, eraikin zaharra eraisteko jasota dauden epeak eta ezartzen diren baldintzak bete behar direla uste dugu. Hau esan da, ondoren denbora daukagu eta pres gaude, nahi duguna esatea da guk ondo ikusten dugu eta beharreko ikusten dugu eraisteko jasotzen dien epeak, zeren bestela ikastolaren opor egunak baliatzeko, hori uste dugu, hola izan behar dela, bestela ezinezko izan gauzalako, eskolak martxan daen bitartean. Hau esan da, ondoren denbora daukagu eta pres gaude zuekin elkarlanean eraikin berriaren inguruan lana konpartitzeko, inguruko kaltetuekin egon eta gardentasunez prozesua bideratzeko. Gero ebai, batzordean ere komentatu ginuan, faltan botatzen ginuela ere, hor jasotzen dira konpromiso, bai jabekideak promotorea eta gure aldetik, udalaren aldetik, ez da? Eta hitzarmenean ez da jasotzen, zer gertatzen da, 3 aktore horien artekon batek espalin badu betetzen bere bete beharra hitzarmenean. Eta hori ere, esan ginuan batzordean, da, pentsatzen jaku pixkat, deigarria. Eta, horregaitik, gehien bat informazio falta, gurekin ez tozuela konpartidu, eta horreitxik izen da gure esesko botoa. Nik horren gaina azalpenak emon, ez dut uste egisa danik ekainen 3an eukizien honen berri, egisa da hitzarmenaren zehaztasun batzu ekainen 3an azaldu ginuzela, baina hau aspalditik datorren kontua da. Eta esango nuke, de hecho, azkenengo urtetan, hainbat aldiz, hasitza EAJak eskatuta aurrekontuetako lanketan Zabala fatxadaren berkokapenerako aukerak aztertzetik, beti komento dola bagien biltzara lanian, momentu hortan promotore sanarekin hori bideratzeko, denboretan be urte bukaera aurretik honetaz ibili ginen, eta de hecho aurrekontuetan jasota dare, bai partidak, gastukoak fatxadaren inguruko azterketarako, eta baitxe ingresuak honen ingurukoak, eta arrezkero be hainbat eta hainbat aldiz gai honen inguruan jardun dugu. Aitzatu dozu, prisaz egindako hitzarmena ala, eta hori aitortzen dugu. Hori zeuei be ala adirazi sotzu egun, eta baitxa kasuntan ikastolari be, jakinda, kursuan zehar eragin nabarmen bat eukiko da bela eremu horretan, derrigua bideratu nahi ginuarako udan ziar, eta hori da hitzarmenak jasotzen daben denborak, ezartzen ditzen denborak, eta uste ginoan hori importantea zala. Eta hori lortzeko, egisa da azkenengo astietan maratoi bat izan dela gai hau. Eta hori be, aitortu ginuan izan dako batzordean, esan ginuan, ohiko batzordera, gau ez ginela, orduan emon gontzuen zehaztasunak haoz, egisa da, eta ezoiko batzorde bat deitzu ginuan, dokumentazioa bialduta handik egun batzutara, esan dozu moduan. Orduan, bai, ez da prozedura ohiko bat izan,
eta badakigu denboretan, beste modu baten beste denbora batzuk eukiko baginuz, jokatuko ginuala. Baina udan derribo hori inalizateko, uste inoan oso importantia zala hori, eta hala ahalbidetu dugu. Eta nik azpimarratu nahiko nuke lehen zaten ebana, hitzarmen honek zabaltzen dituen atiak. 105 urtean herritxik kanpora egondan ondare bat, eta azkenengo 45 urtetan almazen batzutan egondan portada neoklasiko bat kokatzeko aukera emoten dut udalari eta bere balio patrimonial hori kaleratu berriz. Orubez bat berritzeko, garatzeko aukera emoten dago eta bertan etxe bizitza berrixak sortu, eremu publikoa irabaziz, kaliak zabalduz eta urbanizauaz. Patioaren eremuaren erabilera aukerak aztertzeko aukera zabaltzen dau, ontxarte blokeo bat sortzen zeban garapen bat bideratuaz. Eta uste dut horretanak, positiboan eta aipatzeko elementua diela. Uste dulako benetan, herri moduan, garapen horrekin ahalbidetzen dugula hobetze bat. Eta horretarako teknikoki zein izango dan, hitzarmena jartzen da moduan, aste honetan bertan, aurkeztu beharko promotoriak bere proiektu, oinarrizko proiektu teknikoa, eta hori, esan genuen moduan, hirigintza planeamentuak ezartzen daren baldintzetan izango da. Ze, komentatzen genuen moduan, gaur planteatzen dana, ez da hirigintzako hitzarmen bat, ez da hitzarmen bat nolabait udalak kontraprestazio batzun trukian promotoriak gaitasun handixoa daukan eraikitzeko edo eremuari beste erabile bat emoteko aukera emoten dutzen, hau lankidetza hitzarmen bada saiatzen dena definitzen eremu konplejo baten garapena ahalik eta modu txukunenian, seguruenian eta honenian aurrera etaratzea datorren 3 urteetan eragingo daben obra prozeso baten. Eta hori da gu jasotzen saiatu izan gana. Bai, Gorka, zuk oin esandako gehienakin konpartitzen dugu. Esan dugu, balorean jarri dugu, eraikin bat gaur egun dagoen egoeran, arriskutsu egoera batean, da hori desarrollo hori aurrera eramateko gu ados gaude. Gu fatxada hor kokatzeko, hori berbain izen dugu, aurre kontutan, zuk esan duzu bezala gure taldea urteetan nahi izan du mantentzea partida hori, fatxada hori ez gelditzeko ahaztuta, eta urtero batzutan kantidade simboliko bat, baina mantendu indatu. Enguan ja indapostu bat, baina eraikinean kokatzeko. Horra ados gaude, hor ez daukagu arazorik. Gu gabiltzana esaten da bat, guk hitzarmen horren ezagutza lehenengoa izan ginoan, 3 oso murriztua. Lehenago ez du izan. Eta hitzarmena bera jaso dugu, hitzez hitz gaur ekartzen dana ona onartzera, joan zen asteartean batzordean. Hola izen da hori. Baina, guk, zuk esan duzu, gai hori aipatu da hainbat batzordetan, markatu. Guk talde hau, eta zuen taldea daramagu 2 urte udaletxean. Eta guk pare bat bider batzordean galdetu izan dugu ze egoeratan dagon eraikin hori. Zeren, horti mugitzen ganok, ikusten dugu hori egoera, lehen esan duten bezala, arriskutsuan dagoela. Eta, bueno, erantzun ez etezan, zabiztela lanian, arazoa zerela, hortik. Baina ez dugu hitzarmena buruz guk jakin izan dugu, 24an, da 3an esan dut zuten bezala, era oso xume batean. Eta ez dugu ezagutzen proiektu basiko hori, hemendik 4 egunera aurkeztu gana. Eta zuek ezagutzen dozue. Ezagutzen dozue, edo guk uste dugu ezagutzen duzuela. Baina gurekin ez dozue konpartitu. Naiz da badakigun, epea, 4an dala, eraizteko baimena eskatzeko orduan, proiektu hori aurkezteko, baina gurekin, gu gaur egun, hemen gaudenok ez dakigu. Eta inungo batzordetan ez dugu, orduan guk hori gabezi bat, ikusten dugu, falta bat, hitzarmen horretan jasotzen diran edo gero ondoren, porque hitzarmen hori da eraizteko, baina epe batzupe bai, eraikin berri bat, eta egiteko, eta kotak, eta zenbait gauza bere esaten dira. Eta gero lehen esan duguna, ez da aurre ikusten, 3 aktore horietako norbaitek ezpadu betetzen epeak, ze konponbide izan lekien hori, eta gu uste dugu olako hitzarmen batean, eta halako eragina handia daukana inguruan faltan botatzen dugu.
Eta era berean, uste dugu, hau geixo konpartitua izan behar zala ja, gure ustez, hor inguruan egon lehizkien kaltetuak edo bizilagunak izan edo inguruan denak. Ikuspegi diferentia dira, esan duzuna, garbi dago, oinarrizko proiekturik guk ez dagoela esautzen da, horregatik hitzarmenean konbinatzen da, ostiralean aurkeztuko dabela promotoriak, por supuesto, lan dokumentu batzuen gainean inda, baina ez dira definitiboak, eta orduan dokumentu horrek ezin ditugu konpartidu eren lanerako dokumentuak dienean. Hitzarmena lantzeko, eta anexo batzuk, de hecho, okupazioan eta inguruan jasotzen ditzarmenean, eren lanketa dokumentu horren gainean egin da. Baina esaten duguna, hitzarmena jasotzen da, ostiralean oinarrizko proiektua aurkeztuta, derriboko lizentzia bideratzeko aukera baldintzak ala emoten da, eta ara emotia espero dugu, eta hor ezarriko die edozein lizentziatan jartzen dien baldintza bai. Hortan ez dut uste zer ezoikoa danik. Eta esan duna, ingurukekin eta kaltetuekin eta egotia, guk uste dugu, bai, onbiako da ingurukoekin, baina olako promozio pribatu baten da hori behin da berze komentau dugu beste batzuk egon ganean, promozio pribatua da, eta horrek lizentzia eskaera bat itxeko aukera eukiko zeban, baldintza urbanistiko beteta, bere horretan. Eta kasu hortan, inguruko bizilagunekin, ez da egoten aurrez planeamento betetako baldintzak betetzen baditzu olako promozio batek. Alboko bizilagunak lizentzia bat eskatzen da benian, egon biharrik ez daukan moduan, egon leike. Kasu honetan, eta deferentzia sustegin dualako, eragile importantia eta erabilera importantia emoten sotzalako okupatzen den espazioari, ikastolarekin lanketa hau hasi daunenean, eta nahi esaten hori dela, 3 bat urtetik ona, pausuak egon dienian, konpartitzen junga. Batzordetan, jungan moduan, desaten duzun moduan, askotan guk nahi baino pauso motelauak izan die. Zezue galdetzen zinuanean zela da hori, guri lanketa horretan asko kostau jaku pauso batzuk emotia. Zorionez, eta denborak ala eskatuta, baina azkenengo hilabete eta erdixan, aukera egonda pauso handisak emoteko eta izteko naiz eta inextremiz izan udako denborak bete izateko modu baten. Ze bestela, uste ginuan, askoze baldintza garritxo izango zen, ez dena iso batera jauko ginela. Eta hori izan da gure prioridadia. Uste dugu, hitzarmena esan duten moduan positiboa dela herrixan dako, inguruan mesede ekarriko da bela epe ertainera begira, baina egisa bai, alako edo zein obrak suposatzen da momentuan, moduan, tarte horretan, buru uste batzu suposauko dituela, eta hori ez dugu bukatzen. Baina uste dugu, esan dako moduan, epe ertainera begira, herri moduan, positibo izango dan garapen bat ahalbidetzen da bela. Zuk esan duzun bezala, ostiral hontan aurkeztuko da oinarrizko proiektua edo proiektu basikoa, eta espero duzuela baimena ematea. Ezagutza bat eduki behar duzue, eta ez ezagutza justoko minimo bat, zeren bestela, porque hor ja sartzen da, udala dauka astebeteko epea baimen hori eraizteko baimena emun, eta gabitz, esan duzun bezala eta esan dan bezala, epe oso justuekin eraizteko eta ailegatzeko bukaera, eta orduan, gorka, lengua jarraitzen dugu. Faltan botatzen dugu, zue daukazuen hainbat informazio. Kaduken dindutu nahi barik. Faltan botatzen dugula, zuek daukazuen hainbat informazioa, guk ez daukaguna, eta gustatuko litzaiguke ukitzea, balorazio egokiago bat egiteko. Mikel, barkatuko ez dut, ez neban hor nahu nahi, baina 2022ko azaruan partzela horretako oinarrizko proiektua erregistroan daukazue. Eta bere momentuan, karo, informazio hori erregistroan daukazue, gu lanketa dokumentu moduan erabili duguna, eta arrezkero aldaketa esan gure txik eukizta bena, honen garapenei begira. Eta hitzarmenean jasotzen dien termino batzuk baldintzatzen da ben neurrixan, oinarrizko proiektu hori egokitzu biako da eta ostiralien aurkeztuko da. Baina lanketa dokumentu hori erregistroan daukazue 2022ko azaruan. Eta ondoren, izango da, egongo da, ez dugu biratu, baina 2022an, gaude 2025an, esan duzu, egon lehizkiela hor aldaketa batzuk, egon izan, gu hori eskatzen ginuan, ez 2022koa, 2025koa.
hori da eskatzen, ibili garena batzordea. Baina hori, hitzarmena jasotzen den moduan, ostiralean entregako promotoriak baldintza bertsitara egokitzuta, ze hitzarmenak berak baldintzatzen dau neurri baten oinarrizko proiektua, eta 2022ko azaruan habitabilitate dekretuaren aldaketak be baldintzatu zeban, eta horren egokitzapena inbiarra dauke. Por supuesto garatuta eukiko da, bela, bestela ez litzake posible izango ostiralean horako oso bat entregatzea, baina guk hitzarmen honen lanketarako ez dugu horren biharrik euki. Eta guk euki behar ez dugunean, zuei dokumentori entregatziak ez daukan lekurik, ez daukagunean. Dokumentu hori, hitzarmena jartzen den moduan, ostiralean entregauko da. Ikastolako ordezkari jakitzaska dut daukazue, baldin mozu mesedez. Eta lehenik eta behin eskerrak egon, itxura baten baten lortu dalako aurrera ateratzea guk eskatzen duen gauza tarte horretan, udako tarte horretan itxia. Eta hori oso ondo baloratzen dugu eta batigu kontziente da oso esfortzu handixia izan da hori lortzea. Gero, bigarren puntu moduan ikastoria kezka badauka, eta da guri dagokizun zatixia, esango nuke batizua edo jolastokia. Jolastoki horrek apresinua dauka, eta jolastoki horretan ze ikuspegi dago, bai motzera, bai bertainera, apresinua daukan tarte horrek izango da ben ordezko zerbait, eta gero bertainera behira, herrizantzan zabalik dagoen gune bat dago, eta gu hizkuntza eragile gara, eta gainera eskua luzatzen dugu gure lana eta gure esfortzua horretan zerbait. Ez dakit baldin badago proiekturen bat, batez be, eskerrik. Moduan eta esan duzuna guretako eta zuekin berbein ondoren dudabarik areta gehiago, basan prioridade bat udako sasoia aprobetxatzea eta hori lortu da. Itxatu nahiko nuke hitzarmenan eta azkenengo berzinotan beste baldintza batzu saiatu ala jasotzen patioaren erabilera, ahalik eta gutxien mugatzeko bai espazioan eta bai denboran, adibidez derrigua eta ejekuzioaren artean okupazio espazioan murriztuz eta ondoren okupazioa biadaben espazioera zabalduz. Guretako hitzarmena hasieratik konstante izan da patio horren erabilera herrixak goiztatzalde asteburutan, atzaldetakon astebarruan eta ikastolak bereziki eskola ordutan daukan erabilera oso kontuenuki ditugun kontu bat izan da lanketa hasieratik, eta esan dut aspaldiko kontua dela, inkluso okupazio definitiboak eta mahai gainean planteatu behar eukizan momentutik. Edozen modutan, baitza konpartitzen dugu, etorkizunera begirako ikuspegi horrekin be, buelta baten monbiarra badaukagula eta bai batzordean aurrekoan eta baitza zuekin eukitzako biletan be, adierazi dugu gure borondatia tarte honetan ejekuzioak irauten daren bitxartean horri buruz berbaitzen jartzeko, etorkizunera begirako proiektua definitzeko eragile ezberdinak, herritarrak eta aurrera begira inguru horrek eukidaren tratamentua eta izaeria lantzen juteko. Badakigor baldintzapen batzu badarela eta hori komentatzen ginoan batetik badago denbora eta gaur onartzen hitzarmen honek 3 urtean praktikamente hor eremua behintzat kondenauta lagako dau, tarte baten, eta bestetik aitzatzen ginoan plan generalaren lanketa aste horretan pentsa orokor baten monbiako jakola inguru horri herrixan beste erabilera batzuk eta planteatzen direnean hor zer nahi duen izatea eta horren baitzan proiektua garatu. Baina gure aldetik behintzat bada konpromisoa hori, tartea aprobetxatzea, gero hor zein nahiko ginukien danon artean erabakitzeko. Gure aldetik zuekindako galderari hori Iker hori buruz, gu prest gaude,
lanketa horretan, bai zuekin da udal gobernuakin, elkarlanean definitzen joateko, zuen beharra zeintzu dien, espazio horren erabilera, eta gure aldetik bentze bai nahi dugula publikoki bentze gure prestutasuna azaltzea. Apunte txiki bat lehen astu gatena, baina gai honekin esan duen moduan aspaldi gabitz, udal moduan 2004 inguruan ja hasten da orue horren garapenerako lanketa. Nik lehen komentatzen aban taldekoekin uste dalkate izendatu eta lehengo astean eukin aban lehengo bietako bat orue horren inguruan izan zala. Eta garapenai lotuta ikusten ginuan nabarmen patioaren erabileren definizioa eta aurrera begirako ikuspegisa. Eta hori legealdi honen hasieran landu ginoan gobernuko agintaldi planean jasota gelditzu zen, bi ikuspegitzatik bat parte zarraren regenerazioaren ikuspegitik, eta hori uste dut irigintzago garapen horrekin helburu hori betetzera bagoia zela, eta bigarna arnasgunien espazioan irudikatzen ginuan ikastolak erabiltzen da ben herriko patio horren eta herri osoarik ez duen zerbitzu emoten dutzen patio hori arnasune bihurtzeko biharra. Orduan, Mikelek indako proposamena aintzat hartuaz, uste dut badala momentua eta noke horren inguruan lanian jartzeko. Mila esker. Kontxi hurrengora mesedez. Gai zerrendako laugarren puntue da, alde baterako trebatzaile itzultzaileari jarduera pribaturako bateragarritasuna aitortzeko proposamena. Proposamena bidali zitzaizuen eta proposatzen da bateragarritasun hori aitortzea adierazita jarduera udal lanordetatik kanpo gauzatuko dela, ezingo duela udalarekin kontratu harremanik izango, ezingo duela udaleko baliabideak erabili jarduera pribaturako eta ez dela sortuko interes gatazkarik edo inpartzialtasun arriskurik. Hori onartzea proposatzen da eta gogoraraztea aurkeztu beharko ditun hainbat dokumentuk horretik aipatzen ditunak bere txostenean. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Bosgarrena, kultura zerbitzurako plantilla eta eragiten diotenean lanpostuen zerrenda aldatzea. Proposatzen da plantilla eta lanpostuen zerrenda aldatzea eta aurrerantzean funtzionarioik aurretako plazen artean ongo lirateke kulturteknikarina, kulturteknikari laguntzailearena, kulturako administrarena eta desagertuen golitzeke kulturetxeko atezaina. Sortzen den lanpostu berri da kulturteknikari laguntzailearena. Eta laboralen artean egongo litzeke Zabalotiko arduraduna kultura eta jaietako ofiziala sortu egingo litzeke lanpostu hori 180ko lan jardunarekin eta gero kultura eta jaietako bi laguntzaile egongo lieke. Desagertu egingo litzeke kulturako atezain plaza. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Seigarrena, kirol zerbitzuko plantilla eta eragiten dionetan lanpostuen zerrenda aldatzea. Kasu honetan ere, planteatzen da aldaketa batzuk egitea, eta proposatzen da. Kirol zerbitzuen egotea, kirol zerbitzu burua, kirol zikloetako koordinatzailea, kiroletako administrari kontablean desagertu ingo litzeke, Agorrozingoko bulego
bulegoko administrari atesainak egongo litzeke, lanpostue, sortuko litzeke, eta gero Agorrozingo bulegoko laguntzaile atesainak 4 plaza egongo lirateke, eta horietatik 2 utzik daude, eta gero Agorrozin eta Kiroletako kirol koordinatzailea egongo litzeke. Hori esan da, aldaketa hori onartzaren aldeko botoak. Bago batez, onartzen da. Segundo bat, urrengo puntura pasa bainaren, esatia deliberazioan ez dutela parte hartuko familia gertukotasunagatik interesak diela eta. Urrengo puntue, 7. da, 18 ariako hiri antolakuntzako plan berezi aldatuari eta egokituari ingurumen azterketa estrategiko zuzenduarekin batera behin betiko onarpena emateko proposamena. Egin dira ustez egin beharreko tramite guztiak eta proposamena da behin betiko onarpena ematea plan berezi aldatu eta egokituari eta baita ingurumen azterketa estrategiko zuzenduari. Etenda zeuden udal baimenen suspensia altxatuko litzateke eta indarrean dago legea dionari jarraituz Euskal Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun turismo eta lurralde antolaketako departamentura behin betiko dokumentu tekniko sigilatua paperean eta euskarri informatikoan bidaliko litzeke, eta ondoren Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko lirateke hirigintza arauak. Eta noski erabaki honen berri emango litzaioke interesatu. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Bai. Bai, hau landu dugu batzordeetan, eta gure aldeko botoa, baina bai nahi ginoela komentatzea, eskatzea, ikusten dugu eremu hori egun ematen desarrollatzen da, ze impacto eukibia daben berak sortzen daben, eta inguruan da gaur egun ja zona bat dagoena nolabait ja nahiko kolapsatuta edo bentzen nahiko arazo batzukin, eta honek areagotu ingo zuela, eta horraitxen egin joan aprobetxatzea momentua eskatzeko behin eta berriz eskatzen ari garena mugikortasun plan bat ahalik eta azkarren egitea, azkenian hor egin ahal izango dan proiektu hori aurrera eramateko ere, horra bizitzera joango dien pertsonak ere, jakitzeko, eta ingurukoak, ze afekzio eukilekien eren egunerokotasunean. Hain zuzen be, halako haren garapenak justifikatzen dago mugikortasun plan orokorrari lotuta eitxia. Zuk esan duzu moduan, halako superfizia hundixen garapenak eragin tokiko eraginak baino askoz bezabalagoak dauzkalako eta herri mailan aztertu jarra dagolako horren eragina, eta uste dut horregatik planteo dela mugikortasunaren azterketa plan generalaren lanketarekin batera itxia, bakizu moduan hori aliztazio bidean da, eta ondoren mugikortasun ekintzetara pasatzea. Badakit, ez duzula ikuspegitza konpartitzen eta beste modu baten ingo zinukiela, baina guk ala bideratzea erabaki ginoan eta lehen be plenoko eztabaidagai izan zen, beraz, uste dut, eztabaidatuta daukagula honen inguruan aurretik. Eta bai itxatzea egisa da inguru horretan, batez be kotxien trafikoai begira, segurazko bagarela bihar puntual batzuk, eta badakizu moduan be horren inguruan plantamentua landuzan aurreko legealdizan, eta mugikortasun planaren lanketan ibili ginean, hortik irtendako ondoretako bat bezan, hor aktuazioaren bat itxezkero, udalerrixan bakarrik ez, kanpoko espazioan eta aldundixan menpeko G6-7 errepidean aktuazioak egin biharra zegoela, eta hori trasladatuta dago aldundira, eta uste dut hortik bidatzen saiatu jako inakera, eta nolabait
alkarlaneko planteamentu bat, baina desde luego bere momentuan traslado ginoanean horko biharra, ez ginoan nahiko ginuken erantzunik euki. Edo zen modutan gai horrekin berriz atia joko dugu, eta momentu enten dagoen zestrakindako proiektua da ezagutzen duzuena be, eta trasladoko dugu oin behintzat, uste dugulako biharrezkoa dela irten bidea emotia gaur egungo bihar horrei. Bai, esan duzun bezala, Gorka, baina berriro esatean oiar, ez dugu konpartitzen esaten duzuna apoaren barruan egingo dan azterketa hori, eta horregatik gabitz behin eta berriz eskatzen mugikortasun plan bat egitea. Horrela, Kontxo, mesedez. A ber, hiri antolamenduko plan orokorreko 17. areako 17 bat ejekuzio unitateko lursaiaren kalifikazio juridikoaren aldaketa. Martxoko osoko bilkuran erabaki izan espedienteari hasiera ematea lurzoru zati horren kalifikazioa aldatzeko, erakusgai jarri izan ez da inolako alegaziorik eta aurkeztu, eta orduan proposamena da segregatuko litzateken 1.904 metro karratuko parcela horri kalifikazio juridiko aldatzea eta patrimonial bihurtzea, eta horrela erregistratzea jabetza erregistroan. Proposamen hau onartzearen aldeko botoak, hau batez, onartzen da. 9. 2025ko 6. kreditu aldaketari aldaketa onartuz emandako dekretuaren berri ematea. Dekretua 2025ko ekainaren 19koa da, eta bertan erabaki izan euskarako jarduera ekintzetatik 5.000 euro murriztu eta transferentziak hainbat aldetara pasatzea. Besterik gabe jakitun egoteko. 10. 2025ko 7. kreditu aldaketa osintxuko pilotalekuko teilatua konpontzeko kreditu transferentzia onartzea. Proposamena da Agorrozingo kanpoko gunearen txukunketarako partidatik 30.000 euro kendu eta auzoetako frontoietara gehitzea. Kasu honetan, kontu hartzaileak indako txostenaren arabera, plenoan onartu behar du, baina ez daukagu aurrekontuak onartzeko jarraitzen duen tramitea jarraitu barrik. Beraz, gaur onartuko balitz, ejekutatu ingo litzeke besterik gabe. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Bale. Gero, 8. kreditu aldaketa bat planteatzen da, baita osintxuko pilotalekuko teilatua konpontzeko. Kasu horretan, gerakinetik kredikuntza bat onartuko litzeke, eta kontu hartzaileak azaldutakoaren arabera, kreditu aldaketa onartzeko, aurrekontu onartzeko jarraitzen den tramite berdinek jarraitu behar die. Beraz, onartuko balitz, noain behin-behineko onarpena emango litzaioke, 15 egun jende aurrean jarri, eta ez balin bada kontrako alegazio edo aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko litzeke erabaki berririk hartu gabe. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da baita 10 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Boto azalpenik edo? 12.
2025-2027 plan estrategikoaren aldaketa, beren herri dagokion 7. lerroko 5. zatia dirulaguntzen plan estrategikotik kentzea. Proposamena da, titula dion bezala, plan estrategikotik dirulaguntza bezala kentzea, beren herri eta ezoiko aportazio bezala, borondatezko aportazio bezala bideratzea. Orduan, plan estrategikoa aldatuko litzeke eta hori publiko ingo litzeke. Onartzearen aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 10 aldeko botokin da 5 abstentziokin. Boto azalpenik edo? 13. Sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna adierazpen instituzionala. Adierazpen instituzional hau bozeramailean aztertu zen eta adostu zen, eta jadanik publiko egin zen ekainaren 28. Baina plenoa dator baieztatzeko. Edukia honakoa da. Sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna adierazpen instituzionala. Ekainak 28 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna LGTBIQ+ bizitzek balio dute. Ekainaren 28an LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren aldeko nazioarteko egunean aniztasunetik eskubide eta bizitzarekin dugun konpromisoa berresten dugu. Kolektiboaren eskubide eta askatasunen aitortzan lortutako aurrerapenak ospatuz. Euskal jendartean azken urteotan sexu eta genero aniztasunaren onarpena handitu bada hainbat persona, elkarte, erakunde, kolektibo eta erakunderen etengabeko lan konprometituare esker lortu da. Azken urteotan LGTBIQ+ personen aurkako erasoei buruzko salaketek gora egin dutela ikus daiteke, eta zenbat diskurso baztertzaileek estigmatizazioa areagotu dute. Horrek askotan zaildu egiten du persona askok beren identitatea segurtasunez eta askatasunez bizitzea egunerokoan. Oraindik bada zer egin persona guztien eskubideak benetan errespetatu eta bermatu daitezen. Horregatik, adierazi nahi dugu, ekainaren 28 ez dela oroitzapenezko data bat bakarrik. Ekintzarako premiazko deia egitea dagokigu eta LGTBIQ+ eskubideen aldeko borroka herritar guztien erantzunkizuna dela gogorarazi nahi dugu. Bergarak udaletik bizitza bizigarriekin dugun konpromisoa berresten dugu, eta herritar guztiak ausardiaz jokatzera, gorroto diskursuen aurrean isilik ez egotera, eta edozein indarkeria, diskriminazio edo eskubide urraketa salatzera animatzen ditugu. Etorkizunean, persona guztiok duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi gaitezen. Horregatik guztiagatik dei egiten dugu ekainaren 28 bueltan antolatu diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzeko eta amaitzeko LGTBIQ+ personen bizitzak egunerokotasunean bizigarriak izateko lan eta borrokan ari diren kide eta kolektibo guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu. Guztiak zoriondu nahi ditugu, arrotzeko moduko mugimendua osatzen duzuelako. Gure bizitzen balio dutelako gora ekainaren 28. Adierazpen hau baieztatzearen aldeko botoak, hau batez baieztatuta geratzen da, eta azkena eskara eta galderak. Bukatuta emango dugu ekaineko ohiko pleno hau. Mila esker.